badator basoan jolaseaneko bigarren edizioa. Udazkeneko edizioek eukiaban arrakastie kontu ekitxa eta aurre eta familixek goguaz geratu ziela ikusitxa, udaberriko edizioa martxan jarriko. Gainera, naturala hurbiltzen jarraitzeko aitzakiak sortu nahi ditugu. Aurten berrikuntza moruen eta familixa gehixeutara ailegetako asmoz, bi talde osatuko ditugu. Lehenengo taldea, astearte arratsaldetan elkartuko da, eta bertan 2015 eta 2017 urte bitartean jaiotako haurrek eman ahalko dute izena. Bigarren taldea ostegun arratsaldetan elkartuko da, eta bertan 2018-2020 urte bitartean jaiotako haurrek eman ahalko dute izena. Udaberriko edizio honetan, 2 orduko saioek izango die, 5:00 7:00 Edizio berri hau Santa Barbaran kokatuko da eta ian behin herriko natur eremu ezberdinak esploratuko ditugu. Dati dagokionean, martxoko bigarren astien hasi eta maiatza bukaerara arte luzatuko da. Guztira 10 saio izango dielarik. Izen emateak 60 euroko kostua izango du eta otsailaren 5-tik 17 bitarte egin beharko da. Etorri gurekin batera basuen jolastera!